alderdi politiko eta sindikatuok gure analisia eta balorazioa jakinarazi nahi diogu iritzi publikoari etaren berehalako armagabetzeak irekiko duen egoera dela eta. Helburu hau betetzea oso lagungarri litzateke euskal gizartean eta politikan iraganerekin lotutako epealdi bat izteko. Eta aukera emango luke, biktima guztiak gogoan izanik, orainaldi eta etorkizun fase berri batean aurrera egiteko, bizikidetzan oinarritutako fasea, hain zuzen ere. Armagabetzea beharrezko urratsa da bakerako, ezinbesteko urratsa. Horregatik, gure antolakundeek eta herritarrek aspaldidanik nahi genuen gertatzea. Armagabetzea atzera ezina, erabatekoa, alde bakarrekoa eta baldintza politikorik gabea. Funtsezko mugarria da, bortezkeriaren amaiera prozesu ordenatu eta behinbetekoaren baitan. Beraz, albiste ona dugu hau. Eta sinesgarritasuna eman nahi diogu, baldintza hauetan adierazita dagoen heinean. Espero dugu arrakastaz betetzea. Horregatik, beste ezer baino lehen, aintzat hartu nahi dugu, urrats hau posible izan zedin, bertoko eta nazioarteko hainbat pertsona, antolakunde eta erakundek egin duten lana. Hemendik aurrera, gure erantzunkizuna da, antolakunde politiko eta sindikalak garen aldetik, hainbeste hamarkadek utzitako ondorioak gainditzea. Besteak beste, guretzat ere erronkak dira honako hauek. Hitza armagabetzea, zilegizko gure gorabeherak demokratikoki eta gizalegez bideratzea, tirabirak kudeatzeko elkarrizketa eta negoziazioari balioa ematea. Ziur gaude, lehenago esan dugun bezala, armagabetze prozesu hau arrakastaz amaidadin lagungarria izan daitekeela instituzio errepresentatiboak, egiaztatze erakundeak eta gizarte zibila ordezkatzen duten antolakundeak behar bezala artikulatzea. Gure antolakundeek bakearekin duten konpromisoa berresten dugularik honako gogoeta eta eskariak adierazi nahi ditugu. Etari galde egiten diogu lehenbailehen egin dezala armagabetze ekitaldi bakarra, alde bakarrekoa, osoa, behinbetikoa eta egiaztatua. Nazioarteko egiaztatze batzordeari eskatzen diogu helburu hau gauzatze aldera garatzen ari den lan onarekin jarrai dezala. Ondo deritzogu helburu hau lortzeko gizarte zibileko pertsona eta erakundeak inplikatzeari. Gure instituzioei dei egiten diogu jarrai dezaten gestioak egiten legezko eta segurtasun bermeak izango dituen azken armagabetze ekitaldia babesteko eta honek jarraipena egin dezaten. Espainiako eta Frantziako gobernuei eskatzen diogu etaren armagabetzea burutzen lagundu dezatela. Azkenik, jakinarazten dugu gure antolakundeak ordezkatuta egon daitezkela bakoitzak erabakitzen duen eran, Baionan apirilaren 8an deituta dagoen ekitaldian, Frantziako eta Iparraldeko ordezkaritza politiko eta sindikal anitz zabal baten ondoan.